Tolosako Jaiotako udaltaldeak turismo alorrean ekimen berriak martxan jartzea beharrezkotzat edo jotzen du, ze ekimen izango lirateke? Nahikoa arduratuta gaude, begiratu ditugu aurtengoan turismo bulegoak hartatu ditugun datuak, eta esaterako 2011 urtetikan 2014 erdira etorri dira. Horren arrazoiak asko izan litezke, ez? Eguraldia izan liteke edo turismo bulego beraren kokapena izan liteke, ez? Baina uste dugu merezi dula gai honi heltzea, ze turismoak berak Tolosarako garrantzia handia du, bai enplegurako eta egiten diren ekimen guztien sustapenerako, ez? Ekintzen gainbehera ikusi duzu eta horrekin lotzen duzu turisten gainbehera hori. Zer egin beharko litzateke hori hobetzeko edo zer aldatu beharko litzateke? Gure ustetan klabe garrantzitsuena da berrikuntza. Nik eredu bezala jarriko nuke asteburu hontan, aste osoan zehar, kasino elkarteak antolatutako aste mikologikoa. Bertan berrikuntzak sartu dituzte eta egin dute elkarlana Tolosako elkartekin eta Tolosatik kanpo ere beste hainbat jendekin, ez? Nik egunean bertan esan zizkidaten balorazioak edo entzun ditunak oso positiboak dira. Nik uste dut gure ohiko azokatan eta baita ezohikoetan ere egin behar dena da berrikuntzak sartzea. Ez du balio inertziaz jokatzea eta ekimenak hiltzen uztea, baizik eta bultzada berriak eman behar zaizkio. Jotak adibidetzat jartzen dut Donostia 2016 ekimena, horrek Donostian izango duen eragina Tolosara ekartzeko aukera ikusten duzue, ze aukera dago Tolosara ekartzeko? Nik uste dut dagoeneko udala lanean ari dela Donostia 2016eko ekimen horretan parte hartzeko, baina iruditzen zaigu Donostia 2016 bezala egin beharko litzatekeela aukera berrien arrobi bat, ez? Ezin da jokatu beti ekimen berdinek era berdinean antolatzen, orduan da haratago joan behar da, eta inguruan sortzen diren bai kultura ekimenak, ekimen sozialak, edo baita kirol ekimenak eta danak sinergiak bilatu, haratago pentsatu eta beste garai batzutan egindan bezala Tolosari bultzadak handiago bat eman. Elkarlana eta indarrak batzea aipatzen du Jaiotak prentsa horrean, nola elkarlan hori nola egingo duzue? Pentsatzen dugu derrigorrezkoa dela ostalaritza eta komertzioen arteko elkarlan bat sustatzea eta baita beste herriko eragileekin batera. Donostia 2016 aipatu duten bezala, hemendikan astebetera daukagu Tolosa goxua, pentsatzen dut arrakastatsua izango dela, hori nahiko nukenik behintzat, eta hortan ere, ohikoa den Tolosa goxua hortan berrikuntzak bilatu beharko lirateke eta haratago joan. Turismoarekin enplegua sustatzeko aukera ere ikusten duzue, beharrezkoa alda plan berezi bat turismoaren alorrean enplegua sustatzeko? Derrigorrezkoa da, bai merkataritza eta bai ostalaritza barkatu, Tolosako enpleguaren portzentai izugarri handia da. Beraz, sektori hori erabat zaindu beharrekoa izango litzateke.